Gabon, eta ongi etorri adiskideok, zer modu zarete. Gaur ongi duditzen baldin bazaizue, Pirinioetan hasiko dugu saioa. Botatu den elurrarekin, bueno, ederra dago paraje hura, hori bai kontu zelur jauziekin. Baina tira, altitoi ternua proba antolatzen dutenek hori aski ongi hartzen dute kontutan. Aurten, seigarren aldiz egin dute proba. Baina hori bai, aurreneko aldiz sartu da Grand Toursen, Europako probarik onenak dauden txapelketan. Horrek erran nahi du munduko eskiatzailerik onenak hartu dutela parte, eta hori bai, euskaldunak saia, mordoa. Eguraldiak bi aurpegiak erakutsi zizkien eskiatzailei aste hondarrean. Larun batean beltza, eta igandean erogarria. Ona laburpena. I've been trying to do it right. I've been living a lonely life. Disfruta uindeo, sufritu. Eta gaur, bueno, gaur eguraldia zoragarri, elura primerakoa. Sleeping in my bed. Ah, bueno, geho poteotxo bat, pare bat trago, iru bat, afaldu ondo, deskantzau eta aurrea. È stata comunque una gara dura, molto, molto tirata. Oggi tutto il mondo ha potuto sfruttare un sol magnifico, una nieve buonissima e in un paraje, in un rincón también muy bonito. Lutzensober Pirinuen bihotzean kokaturiko herrixka aski ezaguna da mendia eta eskia maite duten euskaldunentzat. Luzardiden eta Turmalet mitikoen magalean egonik, turismoa da bertako biztanleen sostengu nagusia. Iragan ostiralean udaberriko giroak egin zigun ongi etorria, 15 gradu inguru arratsalde partean, ezoiko temperatura negu bete-betean egoteko. Ezurra ematen du orain 15 bat gradu zeuden lehen iritsi garenean eta elurra egingo du. Ba bai, hemen da la leche. Ba, Pirinotan gaude, negua da, ez dakizu, askotan kristen urtea botatzen zaizu eta hurrengo gunean egoizia sartzen da. Eta aste honetan bezala, isoterma zero iotzen da 3500. Eta berriz igandean espero dugu, ba, 12 gradu zero azpitik herrian bertan, ba, horrela da. Ibilbide azkenean nola gelditu da, gutxi gora bera? Ba, gu pozik daude, bilbidea azkenean da altitoi berezi bat, izango da inguruko herrietatik eta basoetatik oso gutxitan egin deguna. Orduan jendeak ere bai, ba, maite du altitoi ere, ba, beti leku berriak ezagutzen ditulako. Iragarpenak bete eta larun batean elurtuta esnatu zen Luz. Antolatzaileek bezperan ibilbide aldatu beharra izan zuten. Ondorioz, altitoi ternuako parte hartzaileek autobusa hartu eta Betpuiko herrixkan kokatutako irtera punturako bidea hartu zuten. Altitoi ternuak bi ibilbide izaten ditu, bata lehiakorra eta beste aldiz herrikoiagoa. Lehiatzera zihoazenen lasterketa goizeko 9:30 jarri zen abian. Lehendabizi emakumeak, 9 bikote guztira. Bi minutu geroago irten ziren gizonezkoak. Guztientzat, 2000 metroko gorantzko desnibela zuen ibilbide ederra atondu zuten antolatzaiek. Kontutan izan da elur jausien arrisku handia zegoela inguruko baso eta herrisketan barrena. Now I'll kneel down, wait for now, I'll kneel down, no my
seigarren ekitaldia izan du aurtengo altito iternuak. Estreinakoz, gainera Europako mendilasterketa entzutetsuenak biltzen dituen Grand Cours txapelketan sartu da, eta horrek nabarmen igo du parte hartzaileen maila. Lehendabiziko aldiz, Alpeetako eskiatzaileak etorri dira Pirinioen edertasuna bertatik bertara ezagutzera. Aurten aurrera pauso handia eman du, ez? Grand Cours horretan sartu. Bai, ba, harremana sortu zen Tirramentako jendearekin, beraiek Challenge horretan ba, piso handia dute, eta bi urtetan hemen egon da beti ba, eskaintza hori intziguten, eta aurten ba, baitzko esan dugu, beraiek test moduan esan digute, ba, bai, hemen daude danak, eta aber ganditzen dugun, froga hori. Alpeetako eskiatzaileentzat eta ezagutzera emateko modua da, ez? Pirinuetara, Pirinuak ere existitzen direla. Hori da, Didiek hor briefingan esan duen bezala, nahi genien erakutsi Alpeetako jendeari, ba, hemen ez daudela kolinak bakarrik, behar egizaten bezala, biz eta mendi ederrak eta ibilbide ederrak iteko. Lehen egunean gizonezkoen artean lehia estua ikusi genuen. William Bonmardion eta Jacquemot Mateo frantziarren eta Damiano Lenzi eta Mateo Idaien italiarren artean. Frantziarrak joan ziren une oro aurretik, elur bota berrian arrastoa zabaltzeak dakarren nekearekin. Azken igoeran ordea, frantziarrek italiarrak atzean uztea lortu zuten eta bakarrean iritsi ziren Bareseko helmugara. Bi ordu, 9:09 eta 27 segundoan osatu zuten ibilbidea. Oso ongi pasa du eta lehen etapa irabaztea lortu dugu. Elurra eta haizea gaitaik baldintzak oso gogorrak izan dira. Je pense que c'était un beau parcours, mais c'est vrai que les conditions étaient difficiles aujourd'hui. Minutu eskasera iritsi ziren italiarrak, ondorioz, urrengo egunean erabakiko zen altito iternuako garailea. Noi e la squadra francese. Frantziako bikoteak azken egoeran 200 metroren faltan atzean utzi eta azkenean bigarren postuan amaitu dugu. Bihar erasora joko dugu. Domani attacco. Davide Galizzi eta Filippo Beccari osatu zuten gizonezkoen podiuma. Euskaldunei dagokienez, iaz Juanjo Goikoetxea eta Javier Tirapu Nafarrak izan ziren onenak. Aurten, Juanjo Goikoetxea min hartuta zegoen eta Tirapuk Ignacio Cabal espainiarrarekin osatu zuen bikoa. Lasterketa ederra osatu eta 9. postuan helmugaratu ziren. Sí, hombre, aquí con el taldekidearekin bikain. Juanjo ere gogoan izan dut eta eskerrak eman berari. Aurreko urteetan irakatsi zidanari esker berari jarraitzeko gai izan baina ez. Disfrutando muchísimo de la carrera. Gozatu eder hartu dut. Jaitsierak, igoerak, giro ederra, beti gorantza egin dugu. Iñigo Lariz eta Mikel Navarro Gipuzkoarrek iaz azken jaitsieran eski bat galdu eta lehen euskaldunak izateko oreak ies egin zien. Aurten iazko arantza kentzera joan ziren altitoira. Bajada politxa, oso tekniko izen da. Baina, bueno, edurra oso hona da. Ezkerrak horri, bestela, buah, bestela la muerte. Venga, animo. Lehen jardunaldian bikain moldatu ziren elur artean eta euskal bikoterik onena izan ziren. Sailkapen nagusiko 16. Postu eskuratu zuten. 5:05 atera zizkioten urrengo euskaldunei, Igor Alzelai eta Lander Alvarez Gipuzkoarrei. Lehenbiziko aldiz irtetzen ginen elkarrekin eta oso ondo moldatu geha. Bai aldapa gora eta bai aldapa bera, oso ondo, oso ondo. Eta ikusita segiro da hon, oso karrera polita. Zein bultzaka? Goraka batea, beraka gantxuakin eraman dit. Ezin nuen, elurrazko zean, fua, hanka kea dariola. Kearekin ikusten ez nuela, kasi. Aitor Otxoa eta Balen Tolosa Gipuzkoarrek osatu zuten euskaldunen podiuma. Tenen artean ere,
giro ederra. Egisa esan da, kriston etapa inaue altitoikuak, zertik egualdi honekin, basua, elurra hautza-hautza eta ezingak ejau. Ni bastante sufridu dut, danok uste dut sufridu dela, baina bueno, polita. Nibela da, igertzen da, jendia ona etorri dela, eta, bueno, ez da egit, gure gerra pixkat eman dut lega ustet. Emakumezkoetan ere maila bikaina izan da urtengo altitoi ternuan. Dena dela, nahiko aixe gaiendu ziren Mireia Miro Kataluniarra eta Laetitiarru Frantziarra. Egun munduko eskiatzailerik onentsuenak dira eta beraien mailaren erakusgarri sailkapen nagusian lortu zuten 12. Postua. Baresen amaitutako lehen etapan, 2:40 eta 25 segundoan gelditu zuten kronoa. Francesca Martinelli eta Silvia Roca italiarrek lortu zuten 2. Postua. Eta 3. Berriz, Izaskun Zubizarreta Euskaldunak eta Cristina Bez Kataluniarrak osatutako bikotea. Lehen gortian ez nintzen egon, lesionatuta egon nintzelako, eta aurten ere ez nakin argi bueltatuko nintzen edo ez, zokeatuko nukeen edo ez, nire lesio gatik etala. Eta gila esan, abenduan hasi nintzen, oso gustora nabil zokeatzen, eta gustora. Hiru igoera, 2000 metro inguru, eta mendian, basoan, elurretan, oso polita. Ia egurra edo postua... Noski, egurra! Ia gaur bezalako eguna ateratzen zaigun. Iaz emakumezkoetan garaipena lortu zuten Ametxe Maiztegi eta Naia Kinkozesek ere lan bikaina egin zuten. Zer moduz joan da? Ondo, gogorra eguraldiagatik, baina bestela ondo disfrutatzen. Beste nivelo bat dagoz, ba, beste nivelo bat zegoen, gu bagenekien, zertara gentozen, eta bueno, gutxienez saiatu algenuna egiten eta disfrutatzen. Arratsalde partean ere ez zuen atertzeko itxurarik, inguruak zuri-zuri eta barrurako giroa. Zerro be, autokarabanaren epelean, Mikel Navarro Urretxuarrarekin eta Iñigo Lariz Elgoibartarrarekin solasean jartutea baino. Ba, lujoa da, bai, guk eskarre kejatzeko modun hemen epeletan, gainea relajantea da, hemen kafetxo hartzen, kanpoan zaparra da, bueno, zileik gehiago eskatu. Honuz gentuzela esaten nio, Mikeli. Mikel, iaskua baino txarraua zaila da, da, dana hobera ingo dugu. Da, bueno, ba, oingoz behintzat, ondo arten jaku gorko lasterketia. Ba, egi esan, adin aldea hundie dago, nik aurten 40 urte ingoitxut, ja, umeko eskorraz naiz, eta Iñigo dago puri-purian. Iñigo nervio handia dauke. Berak, bueno, esperientzia askoz gehiago daukan, nik baino, eta niri askotan burua junitxe gata. Eta hor dago beti Mikel, ba, txue, ba, zua berten, lasai, Iñigo, lasai, emango dio buelta, gauzak ondo estianean juten, venga, ba, tranquil. Karrera luzia da, zua behartu, da, bueno, nik uste bikote politxe itzen dugu. Bai. Asuntoa da, ondo pasatzea, minik esartzea, eta disfrutatzea, eta lagunak itxea, eta daulaxe gabiltz. Se detiene, cómo se puede caer hasta el suelo y luego más. Cuando hasta el aire te abandona y mil lágrimas de cristal se rompieron en tu pecho, destrozando tu sonrisa. Cuánto frío hace en Saturno. Igandea hotz, baina eguzkitsu esnatu zen. Pirinioen edertasunaz gozatzeko aukera paregabea izan zuten eskiatzaiek.
zerua urdin, elurra bota berri, mendiko eskia maite duen edonoren ametsa. Hemenez genuen atzokoa ba, pasatutan dauren, ba, atzo oso gorra izan zen, trazatzeko eta partaidaentzako ere bai, baina gau ba, zoragarri. Goizian lan ere, baino artean, elurra artean ibili geha, goizeko bostetan, eta azkenen sortzitan, ba, esan da, bueno, prebizioa esaten zuen bezala, eguraldi ona eta zoragarri izan da. Elur jauzi arriskua handia izan arren, antolatzaiek asmatu zuten beste behin ibilbide ederra osatzen. Kontatu zu pixka bat gaurko ibilbidean, nondi nora joan den? Ba, hemen herritik bertatik aterata, ba, junkea Lesastez herri batera, oinez, eskiak bizkarrean, eta denkan pista bat hartuta, Bergons, hemengo pik de Bergons mendioso saguna, luzetik oso gertu, eta narista batetik junkeala, arista oso oso polita, ba, handik kan ikusten zura aran guztia, eta han beste hiru igoera inditugu, ba, ibilbide luzatzeko bizka bat, gero herrira jesteko berriro, ba, ondo. Cuando hasta el aire te abandona y mil lágrimas de cristal se rompieron en tu pecho destrozando tu sonrisa, cuánto frío hace en Saturno. Bigarren egunean ere 2000 metroko gorantzko desnibela gainditu behar izan zuten parte hartzaileek. Dena den, eguraldi paregabeak lagunduta, gozatu ederra hartu zuten. Tokaiten zen, ez? Atzoko egualdixe ikusitza eta, da, bueno, gaur disfruta hoin jo, dana ondo urten txaku eta ezinkak jau. Buah, gaur oso ondo, egia esan, ingurua ikustea besteik ez dago, zer urdina, mendik txuritxuta. Eta gaur, bueno, gaur eguraldia zoragarri, elura primerakoa, eta gaurko ibilbidea, bueno, bai atzokoa eta gaurkoak oso oso menditsuak, eta benetan oso valorazio positiboa. Gizonezkoen mailan ostera ere William Bonmardion eta Mateo Jakemot garaie. Beraientzat altitoi ternuako 6. ekitaldia. Emakumezkoetan ere bezperakoak protagonista. Mireia Miro kataluniarra eta Laetitiarru izan ziren azkarrenak. Oso gustora ziren bizi izandako esperientziarekin. Bueno, muy bien, creo que hemos oso ongi. Bi egun eder izan dira guretzat. Asko gozatu dugu ibilbidearekin eta giroarekin. Oso positiboa da altitoi gran kursean sartu izana Pirinioak ezagutarazteko. Al resto de países. Javier Tirapu izan zen euskaldunik azkarrena, bai bigarren etapan, bai sailkapen nagusian. Eta pikoteka berriz, ziazko arantza aterata, Mikel Navarro eta Inigo Lariz euskaldunik onenak. Eta lehenengo euskaldunak, hori zuentzape importantia. Bueno, bai, azkenen ba ilusio itxendo eta ondo dago, baina bueno, azkenen gu beti esaten deuna da ondo pasatzea, disfrutau, elkarrekin gustora ibiltzea. Iasko arantzak enduta, Inigo. Bai. Gaurko karrera eta gero, bueno, ya está. Oso posik. Emakumezkoen mailan, Izaskun Zubizarreta Oiartzuarra izan genuen gure ordezkaririk onena,
Cristina Bez lagun zuela. Hemen egotearekin ja oso oso kontenago eta bueno, apostuarekin, ba bueno, etzen nere helburua, baina bueno, ba konten. Emakumeak betiko moduan gutxitxo? Bai, egia esan bai, da kirol bat, neska gutxi gaude eta bikoteetako karreretan ba askotan barazoekin gabiltza, ba neskak bilatzeko eta bai, egia esan emakume gutxi, baina bueno, aber pixkanaka animatzen dian. Bauxe aurtengo altito iternua mendiko eskiko lasterketak eman duena. Denetarik izan du, elurra, eguraldiona, partaidetza bikaina, eta gauza guztien gainetik, eskiatzaile guztiek etxera eraman duten irribarrea. Datorren urtean ere, zain izango dituzte Pirinioak. Etxea jutea hau ba, hola utzita, gaina lanera juteko, ba, bai, baina bueno, zingo dugu.